Kaixo, ni Ezekiel naiz. 14 urte ditut, eta nire ama eta arrebarekin bizi naiz. Nire arrebak Maria du izena. Ni baino handiagoa da, eta beti dago niri zirikatzen. Nire aitak, txikia nintzenean utzi gintuen, hiruak bakarre geuden, aita madarikatua. Amak, aita gorrotu du, etxetik joan zenetik. Familiarekin gora berak izaten ditut. Nire lagunak, etxe lagunetako isilena, Ola biurriena eta Leon indartxu eta guapoena dira. Nire lau lagunen adiskidetasuna eta leialtasuna nabarmen ditut nire bizitzan. Lauen artean, lokal bat alokatu dugu, eta bertan, orduak eta orduak pasatzen ditugu. Hizketan gaude gehienetan, baina ordenagailuarekin egoten gara ere. Beste nerabeak bezala, irrikaz gaude neska polit bati muso emateko. Horregatik, apustua egitea erabaki dugu. Nork emango du lehen musua? Nori emango diogu lehen musua?